Zaramontziotan denetik, bizimodua eta bere soberakinak. Antropologia artxiboan baino, humanitateari buruzko datu gehiago. Hara hor botila hutsak, plastikoak eta txatarrak, saxofoi erdoildua, botika kadukatuak, kaiola txoririak. Zaramapean, metano-gas lehergarri bihurtuko diren ume painal desitxableak. 7 zaborrontzi kale bazterrean, 7 lerroz-lerro. Bigarri, metaleskoagoen mezuan, ugarian eta naharoan akabatuko gara. Dietak egin beharko ditugu gainbizitzeko alde honetakoek. Estaldekoak gozez, egarriz eta euliz hiltzen diren bitartean. Araor patu beltza Zarama gainean, eta heldu den agurea. Agure gaixo hori, bidaiaren bat egiteko oinetakoen xerta agian. 7 zaborrontzi irenzune kale bazterrean, 7 lerroz-lerro. Etorkizuneko estetika, lankizuneko etika, zibilizazioaren poetika formulatzen da. Bota eta tirante fosforeszenteekin datozen langile behilegien zain. Astiro eta astun materia birrinduz heldu den kamioiaren zain. Batzutan, ez natu eta ez dugu ziurtasunik bat ere. Zer den hobe, zer ederra, zer egiantza. Ematen du, uste dut edo iruditzen zait erantzi behar dugu, ezer esanatuko. Ezagun da zer den, behartxoaren ofizioa bizitzen. Leioak kristalaren kontra, zeru faltsoa zeharkatzeko, behin eta berriz dunbaka tope egiten duen txoriaren ezen. Munduari eta bizitzari buruz ez dakigu apenas ezen. Dena inoratuz gabiltza, eta akaso ez dugu egundo gehiago barruntatuko. Sasoi makalak benetan, hain makalak zer, batematek besterik gogoratzen duenean, ura bai sasoia ura, inork ez daki zer nahi duen esan. Bihar, bizirik jeitiko gara, zaila da bizitza bizitzea, filme bat begiratzen duguneko jakin min eta emozioarekin. Zalantza hasiak eraiten ditugu, zalantza ondoak biltzeko. Guk izkiriaturiko hitzek beste esan nahi bat hartu dute ia berehala. Norena da errua, errurik bada. Geure etxaien artekoa gara, sasoi makaletako poeto, zer egin dugu, zer irekiko dugu gure poesiaren biltzik.